Txingurri txikiek taldean lan eginda, imagina ezin dezakegun indarra lortzen dute. Ondo dakite hori podcast honen egileek. Medikuaren kontsultatik atera eta bakarrik eta galduta sentitzen direnei, babesa eta elkartasuna eskaintzen dizkiete. Euren ahots, gogo eta gorputzetatik. Sari hau emango diegu beste inon entzunez dugun informazio zabala ematen digutelako. Eta gaixotasunaren diagnosia jaso dutenei, hautatzeko aukeren leioak irekitzen dizkietelako. Norberak erabaki dezan nola igaro nahi duen bizitzako prozesu neketsu hau. Gainera, saio gogorarazten digute osasun publikoa ere oso gaixo dagoela, eta baldintza duinak aldarrikatzen dituzte osasun langileentzat zein erabiltzaileentzat. Feminismo ardatz, jendarteari deseroso zaizkion pertsonak eta errealitateak mikrofono aurrera ekartzen dituzte, eta gordin bezain goxo hitz egiten dute urrun nahi ditugun minei eta beldurrei buruz. Tabuak atzean utzi eta naturaltasunez kontatzen digute oinazearekin ere gozatu daitekeela. Behin eta berriz errepikatzen dute minbizia ez dela arroxa, baizik eta marroi izugarria. Baina podcast hau bizi minetik egin dutelako, entzunezko argia saria Inurri elkartearentzat da minbizi podcastagatik. Etorri mesedez, Olatz Mercader, Julene Illarramendi, Jurdina Arnau eta Miren Cuerdo. Beteta gaude, Leirek esan duen bezala, gure lema da minbizia ez dala arroxa, minbizia ikaragarrizko marroia dala eta marroi hortan pink baino punk gehiago gara. Baita gure podcasta ikusi edo entzun baldin badezute, badakizute ikaragarrizko talde lan kolektiboa izan dala, bai eskuzabaltasunez parte hartu duten emakume eta adituena, bai mikrofono eta kamaran atzean ondian Inurri txikiana. Beraz, sari hau, denona, guztiona, zuena, ere, bada. Bueno, niena izain ona, orduan irakorrengo izuet. bueno, eta hori guztia euskaratik eta euskaraz. Oso importantea delako, minbizia bezalako egoera batean zaudenean, zure ama hizkuntzaren goxotasunez informazioa jaso ahal izatea, edo bertxotan ere minbiziaz aritzea. Minbizia euskaraz bizigarriagoa zaigulako, lan hortan jarraituko dugu. Errealitatea eta gardentasuna erakustea gustatzen zaigu, eta minbizia pasatzen ari diren pertsonak gure elkartearen erdian jartzen ditugu, behar duten ahotsa eta lekua emanaz. Horregatik, egiten ditugun kanpaina edo egutegietan beraiek dira gure modelo eta protagonistak, eta aktibitate hauek ere terapia bezala erabiltzen ditugu. Ta bueno, norbaitekola 10 euro bileten bat ola sobra malin badaka, ba, maleteron kriston egutegi pila dazkau eta nahi dunak ba, erostia daka. Gure oinarri handiena da bakoitzeri bere bidean laguntzea, entzutea, ez baidago aukera zuzenik, ez okerrik. Ez da hobea kimio hartzen duena, edo kimioa uzten duena, bularra errekonstruitu egiten duena, edo bularri gabe bizi nahi duenak. Guk ez daukagu inungo soluzio magikorik. Guk minbizia duten pertsonei lagundu, babestu eta beraien erabakiari garrantzia ematen diogu, epairik gabe. Bueno, niretzat ez da erreixa euskeraz hitzeitea, Kataluniakoa naiz, baina, bueno. Zari honek erakutsi digu bide honetik goazela. Minbizia eriotza ekuazioa, txuri beltzeko bizitza eta biktima irudia apurtzeko. Minbizia duguenen ere gu geu bait gara, letra guztiekin, eta hori aldarrikatzen jarraituko dugu. Osasun sistema publikoa eta ikerketarekin batera, ta badakizue. Denok hilko gea, ta zein godeu? Hilarte bizi!